Jorge Fernández Díaz, Espainiako barne ministroak esan du izuna ezarriko dietela kaleko istiluetan kaputxa edota kaskoa erabiltzen dutenei. Señor, ya vale. A nadie. Tengo permiso para estar aquí. Irudi hauek ikusita oso zentzuzkoa iruditu zaigun neurria. Kaputxa duen noietaz ez da ari ez zen ere? Hmm? Zeinetaz orduan? Besteak. Besteak? Besteak. Gorka. Zer beste? Sodopeko rokak eta gora Euskadi eta jotak eta... Sodupekoak, vale.